Hasi. Kaixo, Iban naiz, Igartu Beiti Baserri Museoko langileetako bat. Badakigu, iazko kurtsoa, bai zuentzat eta baita guretzat ere, berezia izan dela. Baina egoera pixkanaka hobetzen ari da. Iazko ikasturte amaiera aldera, zuetariko batzuekin Igartu Beiti Baserriaz gozatzeko eta ikasteko aukera izan genuen. Eta aurten ere gogotsu gaude zuek hemen eskuzabalik hartzeko. Horregatik, hezkuntza eskaintza bat osatu dugu. Honen oinarria jasangarritasuna da. 16. mendeko baserri batetik abiatu eta gaur egungo gizartearen eta errealitatearen inguruan hausnartu nahi dugu zuekin ezagutza horiek elkarbanatuz. Oraindik orain badakigu egoera berezia dela eta horregatik hezkuntza eskaintza hau ikastetxe bakoitzera egokitzeko konpromisoa hartzen dugu. Besterik gabe, mila esker eta badakizue. Igartu Beitiko ateak zabalik dituzue nahi duzuenerako. Eta zorte on, ikasturte berriarekin.